Amaitzeko, edizioari buruz, ikusten duzuen bezala, hemen paratu da nire testua, eta jarri dioan nivel solas bat, hor aurkituko dituzue azalpen gehiago honi buruz, nola egin den itzulpena eta bat. Erabili dira Tenielen jatorrizko ilustrazioak, eta kolorez agertzen dira batzuk, eta horiek dira Alizia horrentzat libururako Tenielek berak koloreztatu zituen ilustrazioak. Beraz, edizioari tapa gogorra jarri zaio eta mimoan dizainu da. Eta editoreak baita ere egin nahi izan dio omenaldi txiki bat aurreko edizioko azalaren egileari, hemen ikusten duzue. Erramun Landak egindako collage batean oinarritutako portada hau, egurrezko kutxa bat zen, kutxaren barruan harriak, oihalak, gominolak, eta horrekin osatu zuen portada. Erramun ez da dedikatzen honelako gauzetara, artista da, maiuskulekin, eta hor gabil erakusketak egiten munduan barren.